Egurraren salmenta ikaragarri handitu da. Aurten besteak beste gasaren eta argindarraren prezioaren emendatzearen kari, herritar askok errekaiau berriz ere erabiltzea erabaki bai dute. Hainbat enpresek ipar Euskal Herrian beren salmentak bikoiztu ere egin dituzte. Arratsaldeon, ikus-entzuleok eta ez da ezarritzekoa, giro ederra egiten bai du sutondoan egoteko eta gorputza berotzeko kirola ere modu ederra dugu, baina ez bakarrik, baita osasuna hobetzeko ere, eta Baionako ospitalean 2000 bat pazienteri kirola egitea justuki errezetatu diete. Jarraian emago izkigu xetasunak nire olasuok, baina azkainera ere jo behar dugu. Azkenik Etxekorpark idatzitako pastorala Ketariatik mundura aurkeztu bai dute asteburuan. Jure Bidelain lankidea egon da bertan. Hau guztia datozen minutuetan hemen iparraldearen orenean. Egurra baliabide merkeago bat bilakatu da argindarraren prezioaren emendaketari aurre egiteko. Iparraldean partikularra izen kolektibitatei egurra saltzen dieten enpresek salmenten igoera nabarmena nabaritu dute. Aurten izan da gehiago golpez emendatu dela, beraz eskaintzak, espakatu eskarak, eskaintza fite gainditu du. Beraz ondorioak izan dira epeak luzatu direla. Lehen manatzen zela isasoinbetean 2 hilabeteko epea zen, 2 edo 2 terdi gehienez, gaur egun 4-5 hilabeteko epeak badira. Orain erusten duten asko helduden neguan erabiliko dute egurra. Guk erraten dugu oraingoz ez dugula sue urri prosatzeko idorrik, beraz itzulia egiten dute eta berriz maiz helduia gure gana, helduen negua 2023-2024 segurtatzeko hoi bederen. Bai. Egurra aterabide merkeena denez galdegiterakoan. Erregaietan oraindik gero otaino gehiago, berotzeko manera merkeena da, hori frogatu izan da. Gero energia berriztagarri bada, eta oianak kudeatuak direnez, infinito izan da, beraz hori bai. Frantziar estatuan aurten 15% ere igo daiteke argindarraren prezioa. Hori dela eta familia askoko ohiturak aldatzea erabaki dute. Ikusiz beste erregaien igora heldu zela, beraz lehen siminea zutela plazerrendako, orain erabiltzen dute berotzeko. Ohiturez gain azken urteetan bezeroen perfila ere aldatu dela dio Joritz de Madariagak. Hor ere 10 urteetan ikusi dela ere evoluzio bat, lehen adin batetik goitiko bezeroa ginuen, eta horren gero eta gehiago eraikiz bezala ekikatzen die gazteak ere bai sue gurra erretzeko manera. Hoi ikusi da evoluzioa, baina ez azken urteetan, azken 5, 6, kasik 10 urteetan ikusten da gure bezeroa gaztetzen dela bai. Egurraren galdeak eskaintza gainditu duela diote egurra saltzen duten enpresen kudeatzaileek. Galdearen emendaketa dela eta kudeaketa berriak plantan eman beharko dituzte. Egurra bai izanen dugu, baina diferenteki kudeatuko dugu, zenta orain normalki kalmatzen zen, eskaera kalmatzen zen, beraz permititzen ginoen janik stokatzea helduen neguko, baina egurra sartuz bezala behatatzen da. Berda izanki ere, jendeak erosten du. Frantziako gobernuak 50 eta 200 euro arteko txekeak banatuko dizkie egurrarekin etxea berotuko duten familiei. Frantzian 2,6 milioi familiak eskuratzen alko dute laguntza hori. Sigidan bai. Anuntzioa pastu bezala, hainbeste bezerok faktura ez zuten galdu, deitu gaituzte faktura igortzeko. Beraz, hoi abantaila bada biztanda guetako, beltzean nahi diren sue gurreko enpresatibi batzu, ez du gehiago abantaileik izanen hoi erosteak. Abantaila txipia hori guetako, baina bada lekua denentzat horrein goz. Jakin bar da Frantziar estatuan 3,4 milioi pertsonak egurra erabiltzen dutela etxea berotzeko. Kirola errezetarekin izeneko programa martxan jarri zen iparraldean duela 5 urte eta da 2000 pazientetik gora pasa dira bertatik bilan positiboarekin. 2000 personas qui ont été prises en charge. Medikuak kirola egitea errezetatzen dio pazienteari hainbat arrazoiengatik, gaixotasun kronikoak, arazo psikologikoak, pisua, sedentarismoa eta bar. Bakoitzaren bizi eta historiari egokituta. À chaque personne, à sa personnalité, à son histoire de vie. Horrela sartu da programa honetan Cecil. Minbizi aukan eta lanerako ezintasuna eman zioten eta depresioan sartu zen gero. Ezin lorik egin. Petit à petit, j'ai perdu le sommeil jusqu'à le perdre totalement.
Horrek antsietatea sortzen zion eta zulo beltz batean sartu zela dio. 5 hilabetetan onurak nabaritzen hasi nintzen, analgesikoak esaterako 2 aldiz gutxiago hartzen hasi nintzen. Onuragarria ere oso kirola Katrinen kasuan. Mina hor da, baina jada ez dit antsietaterik sortzen dio, eta ez dut analgesikorik hartzen. Osasunarekin batera morala berreskuratu dutela diote denek. D'améliorer sa santé, mais d'améliorer son moral grandement. Retrouver ce bien-être que j'ai physique et moral. Izan ere, osasuna eta kirola elkarrekin doazen binomioa dira. Programa hau erabili dutenen bataz besteko adina 57 urtekoa da, gehienak gaixotasun kronikoekin. Horrelako gaixotasunek inpaktu psikologiko oso handia dutela azpimarratu dute eta sendatze prozesuan aktiboki parte hartzeak motivazioan laguntzen du. 9 personnes sur 10 qui Programa honetan parte hartzen duten gaixoen 10tik 9 jarraitzen du gero kirola egiten, eta datuen arabera, Frantzia mailan adibidez populazioaren erdia gizena dago. Sedentarismo edo kiroleza gazteengan ematen da gaur egun askotan, teknologia berriekin lotuta dagoen arazoa pantailen aitzinean, eserita pasa oitute egunaren 155 aurrek eta 165 nerabeek. Kirola errezetatzea beste dozein botika errezetatzea bezain onuragarri eta osasuntsua dela azpimarratu dute, programa honetan jada parte hartu duten 2000 pazientek berretsi dutenez. Euskara dugu hemen lura, eta hitza itxasua, olerkia izaren hautsa, hau gure unibertsua. Azkeneko biltoki gela txikia gelditu da Getariatik mundura nano pastorala errezibitzeko. Donostian estrenatu ondotik Lapurtiko herrira ekarri dute munduari bira eman zion Juan Sebastian Elkanoren abentura musika, antzerki eta kantuen bidez kontatzen duen obra. Entzun nuenetik histori hori eta oski gazte eta txipitxo nintzalaik, ni mendiko bortuko seme izanik beti amets egin dut. Eta gure, eta enen nahi nuen historioari egin eta suerte izan dugu zeren ezagutu ditugu geroztik getariarrak, ezagutu ditugu gero Elkano Fundazioa eta zelan eginik izan den, eta batez ere getariarrekin nula itxasuari begira dauden. Elkanoren abenturan zerk erakarri dion aipatu du idazleak. Bidaia beti izan da presente, gure atxatxen demoan bostaneiek ziren Kalifornian, eta entzuten duzunean batek nuizbait balintzak aipatu gabe, mena munduko bira egin zuela, eta entzun duzulaik gero eta lehenbizikoa izan dela, eta hori gurea dela ere bai, bere itzaleta argi guziekin, hemen hori nahi dut Euskaldun bizitu horrela. Ezoiko formatuan eskinitako pastorala da Getariatik mundura. Orduta erdiko iraupenarekin 3 aktore eta musikarik osatzen dutelako taldea. Etxekoparrek dioenez behar bada orain arte eman den pastorarik txikiena da. Eta 5 urte bederen hasi ginen zer zaikun eder eta zer zaikun importanta pastoraletan. Ebe hori mugimentua, deklamazioa, kantatzia, Kazenabek egiten zimezela kantatzia mintzatzeko eta dantzatzia eta ibiltzeko. Eta hori maite dugu, ordin egin genuen dula 10 bat urte ederlezi pastorala, formatu hortan ebai, batzuetzatzen pastoral modernoa, beste batzuentzako pastoral arkaikoak. Eta beste 3 gerentzako etzen pastorala. Hori da funtsezko ez da bada, tradizioa zer da. Eztabaida piztu eta ohiko pastorala desitxuratzen duela pentsatzen duten hoiei zuzendu da musikaria. Ez daki duela 5 urteko pastorala 3.000 jende eta mikro, HF eta horrelakoak baziren, ez dut uste odin zerk egiten dut tradizio bat, zure txano ederrak edo zure mikrofonoak edo zuzira. Eta ni biak gira uste dut fosila bizidunak. Tradizioa bizi balin bada mugitu behar da, eta
onera edo txarera hori ez da guri gaitia da gure ganatzia. Elkarrenaren izena eta memorioa bezala ukatzia litake txarrena. Udaberrian Xiberon gaindi eskainiko lukete 16. mendeko Getarian abiatzen den obra. Espero dut eta Xiru jaialdi txikian alako esperimentuak egin ditugu 30 urte untan, eta uste dut apirilaren 9 eman digela, eta aipatu izan da bira baten ideia bat zergatik ez helduen udan edo noizbait zergatik bizpalau bizpalauen manlaldian, kostaldian, gu heldu astoz edo zaldiz edo otoz eta montatu eta eman. Gartzia Lorca edo Molierek egiten zuten bezala goazen. Ikusentzuleok Getariatik mundura pastoralaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Gogoan dire, zatiturik gaudenen zara.